Kaixo, ze fuerte. Kaixo danoi, mi eskera hotxenera etortzeagatik, baita ere ikusten aizedaten hoi etxetik edo beste nun baitetik. Mize maiz entzungo dugu, lautada diskoa aurkezten. Esan digute baita ere, esan diate esateko hemen aurrean tokia dagoela eta etortzeko ze bestela eta apoia egiten dela eta agenda guzia ez dela sartzen. Hori izan da, ze moduz, hemen gogotxu zaude hotxenean jotzeko eta aurkezteko diskoa? Bai. Gogoanek gaina disko berria aukitzeko eta disko hori aurkezteko eta Durangon guretzako plaza importantea da, bai, gustora. Miren, zuri ze eman dizu lautada kolako disko alai eta dantzagarri eta argitsua ateratzeko? Pentsatzen dut paisai aldaketa bera izan dela lagundu didana diskoa osatzen, zeru luze zabalak eta holako horri zuri bat edo eta bertan nahi eran sortzeko aukera eman ditu, bai. Eta, esan diate ez diala ale asko geratzen, orduan nun daude jendeak nahi baditu gero erosi? Daude Forbidden Colorsen postuan, hor gaude erraiaren ondoan, egia esan ez dakit kalea eta ez dakit zenbakia, baina, hor, bilatu eta galdetu eta hortxe. Edarki, Mizeta taldeakin utziko zaituztet, gozatu asko, eta bai. Hemen errebelazio bat bezala, espazioa eta denbora argiago ikusten dira. Sentitzen ditut arnasten somaditzak etzelatan harrapatzeko zai. Hemen ibilitako bideak, zeharkatutako uneak, argiago ikusten dira. Hemen gogoan nahi beste luza, filamentu arteko hutsa, errezbeteko zenuke. Gogoan nahi beste luza, filamentu arteko hutsa, errez beteko zenuke. Sentitzen ditut arnasten somaditzak etzelatan harrapatzeko zai. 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 Izarrarreko bidaia, larrua zalea
bere patura askatu margotzeko bidea. Nahikoa du bultzada bat, haize ufada txiki bat, nor bere patura askatu margotzeko bidea. Oinez dabilenak soilik ikusiko du osorik. Oinez dabilenak soilik ikusiko du osorik. Zerua lurrean pausu bakoitza opari, ego hau da berrituko da. Uda berrituko da, negu hau da berrituko da, uda berrituko da. Negu hau da berrituko da, uda berrituko da. Negu hau da berrituko da, uda berrituko da. Uda berrituko da. Inor begira izan da ere, berdin egin nahi nuke. Inor begira izan da ere, berdin egin nahi nuke. Armak eman aizkiguzue, eskuak ondo lotu eta gero. Eta bost buru jakintxu 10 begizorotz paperean luma ezarri orduko. Armak eman aizkiguzue, eskuak ondo lotu eta gero. Eta bost buru jakintxu
batzuk eman orduko. Inor begira izan da ere, berdin egin nahi nuke. Inor begira izan da ere, berdin egin nahi nuke. Zer behar duen esan, berezituko dakoa izan. Adeak zabaldu eta itxi nahieran, oinak beti bide gokietan. Zer behar duen esan, armak izan eskuetan. Sua barreiatu nahieran, zalantzarik gabe pausuak eman. Berdin egin nahi nuke, inor begira izan da ere, berdin egin nahi nuke. Izan da ere Zer behar duen esan, berezituko dakoa izan. Adeak zabaldu eta itxi nahieran, oinak beti bide gokietan. Zer behar duen esan, armak izan eskuetan. Sua barreiatu nahieran, zalantzarik gabe pausuak eman. Zer behar duen esan. Zer behar duen esan. Ateak zabaldu eta itxi nahieran. Egia beti gorputzean. izan da ere zukeri berdin egia zenuke. Bai, inor begira izan da ere, berdin egin nahi nuke. Inor begira izan da ere, guk ere berdin egin nahi genuke. Inor begira izan da ere. Y esker. Ezin dizut aurpegira begiratu. Zure bidea eta nirea horren beste aldendu direnean. Inoren kontura bideak ibiltzen dituzunean. Arima libreen errebindikazioz bozorturik. Orain ezin dut zure begiekin ikusi. Behin konpartitu genuen mundua.
esker. Pazuek, ze moduz? Hor kanpoan. No? Koldo sagastume mai antxalo eraderari mesedez. Bai. Antxalo bero bat, pulseko lantalde guztiari ere bai, mesedez. Konmedia eta, bueno, hemen lanean zabiltzaten guztio. Tau da, zer dugun irentxi? Saiatzen naiz, baina erramizi naiz. Gehiegi dakit eta orain ezin dut antzi. Zer zareten zer dugun irentxi. Saiatzen naiz, baina erramizi naiz. Gehiegi dakit eta orain ezin dut antzi. Zer zareten, zer dugun irentxi. Saiatzen naiz, baina erran bizi naiz. Gehiegi dakit eta orain ezin dut antzi. Zer da naturala, zer naturaltasun.
Mila esker. Bueno, honekin bagoaz, berreskuratuko dugu aurreko epeko bat, epe laukantuko, Zidiar Printzak epeko kantu bat berreskuratuko dugu. Orain barri, orain negar. Afinatzen baldin badute, eman diezaiogu, tarte bat.